Beti alai, beti alai. Ondo ginet? Bai, oso ondo. Ze ondo, San Sebastiana, beti alai. beti alai. Baina ez da San Sebastian egunik, ez bada, aldarrikatzen zer, ez da? Palestinarekin elkartasun ekimena, presoak etxera, erasorik ez. Angulak, ekologistak. Ekologistak esan dute ez jan angulak, baina batzuk, kasu zipitzik ez. Tenemos hambre, hambre, tenemos hambre, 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 tenemos hambre, hambre. Ide diferente emakumeak sukaldean, ez? Angulak ezin direla jan edo bai, naiz eta ekologistak esan. Bai, angulakeria, tradiziozaleak, baztertzaileak diren tradiziozaleak, dena eskutik helduta dator, bai. Ba ez dakit, baina... Pozez eta alai. Bilbon konsumitzen bendira gehienak horruztet, Bai, alaxe diote, eta akaso kasu honetan ere ideologizazioa, Josu Jonek zer esaten zuen transizio ekologikoa, tira, ez dakit, Bilbotarrak, angulak, San Sebastianak, gaiztakeria da, gizonkeriagatik gaiztakeria, bueltan, trukean. Eta hontaz dena hitz egiteko, hementxe, kolpez kolpe! Danborra jotzera guaz. Gu beti pozez, beti alai, beti alai. Zaintza eredu aldaketa gobernuen eta aldundien esku dago. Eta horregatik, azaroaren 30ean grebara goaz. Greba feminista orokorra. Hi friends, Imanol Pradales from the Basque National Party. Eskerrik asko bihotzez. Gogor lan egingo dugu Euskadi hobe baten alde. Eskaini dezakedana edo prometitu dezakedana da, pasioz jardungo dudala, eta nire onena ematen saiatuko naizela. Ba hoxe, hor ikusi ditugu, damorrada beltzak, grebak, hautagaiak, pitofesta ere esan dugu, mapatean bideoak ikusten, baina lehenik eta behin, Mitxel Lakuntza, Gabon, da mila esker gure gomitea onartzagatik. Gabon, eskerrik asko zai. Esan dakua, damorrada beltza, beltza dago panorama, aste honetan bertan izan dugu azken lan eriotza, Orer eta Errenterian, beltz historia ez da? Bai, beltza, kasu honetan, justo gatazka zehatz batetaz hitz egiten ari garelako, itunpeko, hezkuntza kontzertatuaren bueltan, ez? Eta nik uste dute kontestualizatzeko kokatu behar dela greba olatu baten erdian, ez? Eta askotan esaten zaigu, lehendakariak berak ere askotan hitz egiten du honi buruz, ez? Beti greba desprestigiatzeko estrategia bada, ez? Greba zerbait txarra balitz bezala, ez? Guk kontrakoa esaten dugu, greba positiboa da, langile askoren bizi baldintzak eta lan baldintzak hobe esan da, hortikan aldatzen direlako. Eta ikusten dugunean, ze pasatzen egin zenbait sektoretan, eta soldata arrakalari buruz hitz egiten dugunean, prekaritatea nola edatu den, ze gertatzen ari den hainbeste sektoretan erosalmena bera ere mantentzeko. Greba askotan dagoen elementua hori da, langile ari direla lanean, borrokan, hain zuzen ere, erosalmena mantentzeko, ez? Eta hori lortzen denean, guretzako albiste hon bada, eta langile horientzako gehiago, ez? Berez, grebak beti dauka kutsu positibo hori. Mitxel, hasierara joan da zu Nafarra, Iruñakoa, oinarriak edo arbasoak sakana aldekoak, oinarrietatik zatoz zu elatik. Ondo banago sakana aldetik hasi zinan, baina zu lehenik eta behin elektronika teknikari zara.
hezkuntzaz eta hortikan hasi zinen lanean. Nola da ibilbide hori? Ze denak ezagutzen dugu Mitxel Laguntza elako burua. Baina, baduzu ibilbide oso luzea, nola da alde batetik bestera? Ezagutu ezagun Mitxel gehiago. Bueno, luze bakoitza daukat berea, nik daukat nirea, ez da zer, ez da beste munduko ibilbideari, bide naturala da, bide sindikala, eta egia da elektronika ikasi nuela, aitaren gandik datorkita hau, bera elektrikaria izan da, eta beti etxan oso gazte hasi nintzen ja lanean aitarekin etola, eta, bueno, hortikan ikasketak hortik egin nituen, eta gero Gamesan hasi nintzen lanean, garai hartan Gamesa oso enpresa xumea zen, ez zen beste munduko enpresa bat, gerora handitu da. Eta hori hasi ginen, oso gazte hasi nintzen lanean, eta hori konturatu ginen sindikalgintzaren beharraz eta garrantziaz, ez? Nirekin batera belaunaldiko jendea sartu ginenan, denak oso gazte, sindikalgintzari buruz ez geniekien ezer, eta beharrez ikasi genuen. Eta hortik ja 2 urtetara lehendabiziko greba tokatu zitzaigun, eta hor izan genuen lehendabiziko irakaspena, eta hor elarekin egin nuen topo, ela ezagutu genuen, elako ordezkariatean nintzen enpresan, eta gero hortikan sindikatuaren egitura pasa nintzen bai. 2019an idazkari nagusi izendatzen zaituzte. Gazteenetarikoa edo gazteena izango zara idazkari nagusi izan zarena? 41, 42 urte izango zenituen? 3. Hiru? Gaztonez, bai. Gazte? Bai. Haize berriaren beharra. Bai, baina, ustut, Igor, Arroyo ustut ere nire belaunaldikoa dela, ez da urte bat gutxio duen, baina hor nonbait ere hor gabiltza bai. Bai, gauza hauek ez di aukeratzen, momentuak dira eta aurrekoak jubilatzen direnean edo gure kasuan adin batetik aurrea karguak, zuzendaritzako karguak utzi behar dira eta hala tokatu zitzaigun, ez di aukeratzen gauzaik. Eta hola tokatzen da, eta egunerokotasunera bueltatuz, badituzue hasigera greban ingurun, zuk esan duzu, azken grebak egin direnak, greba feminista besteak beste, irakurketa egin zenuten, horrek hemendik aurrera ere ze bide du. Greba feministak eta grebak orokorrean, lehenengo greba orokor feminista izan zen, eta gainera esan zigutenez ere mundu mailakoa lehenengo horrelakoa egin da, ezta? Izugarrizko aurrera pausua, eta zuk esan duzun bezala, jaurlaritzatik edo gobernutikan hori atzera bide hori ez dira beharrezkoak, eta akaso gizarteak bai ikusten ditu beharrezkoak zuk esan duzun bezala, jendea nazkatuta dagoelako hainbat eta hainbat gauzekin eta eskubide oinarrizkoekin. Bai, ni uste dut greba hau berezia izan dela ez gauza askorengatik ez aipatu dituzu hietako batzuk, baina kontestualizatzen baldin bada ze momentutan egin den, ze baldintzetan egin den uste dut meritu handia izan duela ez, eta hein handi batean kokatzen duelako agenda politikoan, gizartean dauden egonezin horiek eta aldarri horiek, ez? Hori da greba batek, greba orokor, kasuntan greba orokor feminista batek lortzen duena, ez? Eta ikusten baldin badugu orain Europan ze kontestutan bizi garen eta gainontzeko Europako estatuetan eztabaida politikoak non kokatzen diren, uste dut ere, ez dakit, importanteagoa egiten duela hemen egin duguna, ez? Italian edo Frantziar estatuan, Alemanian beran, ikusten ari gara zeintzuk dien eztabaidak, ez? Immigrazioaren bueltan, immigrazioaren delinkuantziarekin lotuz, eta horre ultraeskuinak agintzen du eta behintzat markatzen du agenda. Eta herri honetan beste gauza pasa da, ez? Eta pasa dena da, eragile sozialok, sindikatuok, aurrera pausu bat eman dugula agenda politikoan eta agenda sozial hortan halako gauza ezinbesteko gauza bat kokatzeko, ez da zaintzaren garrantzia, ez? Eta zaintza hitz egiten dugunean, uste denok dakigula eta greba ondoren gehiago zertaz hitz egin dugun, ez? Eta ni uste dut hori mugarri ezala oso garrantzitsua izan dela, nonbait ere etxerako lan batzuk ere kokatu dituelako. Eta greba ez da egin esateko aizu, hemen gaude, egin da, esateko aizu, hemen pauso batzuk eman behar daude, eta
gure ustez eta sindikatuari, dagokionez, guk bi ardatz ikusten ditugu jarraipena emateko gure ustez hau ez delako geratu behar egun bateko, eta ez dela hola izango, ustut ere ibilbidea izango duela eta denboran hori ikusiko da. Baina guretzako hemen badaude bi ardatz oso argi. Bat, interpelazio politikoa. Greba honek aldarri batzuk zuzkan. Eta aldarri horiek inondi batean, egia da, interpelazioa zegoela ere gizartearen orokortasun horreta, baina hemen etxerako lan horiek kasu honetan aldundietan, udaletxetan eta gobernuetan daude. Eta hori da garaia ikusteko eta aztertzen ditugunean, batez ere aurrekontu horiek aurkezten direnean, greba horietatik, greba honetatik ze gauzak jaso diren, ez? Eta gu horrez gara baikorrak, ustute ikusten baldin bada, orain Eusko Jaurlaritzak aurkeztu dituen aurrekontutan, edo Nafarroko ikusiko ditugu bai, Nafarroko aurrekontuetan zeagertzen den, baina aurrez dugu inongo zantzurik ere ikusten, esateko aizue, hemen nonbait ere zerbait kontutan hartu dute eta zerbait aldatuko dute, ez jarraitu beharko dugu, borrokatzen, baina interpelazio politikoa eta salaketa politiko hori oso importante izango da. Eta guretzako gero ere negoziazio kolektiboa eta hor dauden hitzarmen asko hitz egiten dugunean, erresidentziei buruz, garbikuntzai buruz, eta zaintzarekin lotuta dauden erain beste kontu. Bai, alegia askotan esan dugu, meloia handi bat dala zaintzaren kontua eta aurrera bide handia behar duena. Besteak beste, ikusten dugu orain Madrideko irudiak ikusita azken hilabete hauetan, baina ez bakarrik Madridekoak, iruditzen zait tamalez janaiko edatua dagola eskuina, ultraeskuina, ikusten dugu azken egunetakoa ez da, bateragunea auzia, bakegileena, ikusi dugu presoen manifestazioa, ikusi dugu Altsasu antzerkiaren jazarpen hori Madrideko kanpoan hor ultrafasistek itxaroten, Itziar Ituñori gertatzen ari zaiona. Horren irakurketa ere, konplexu xamarra da, ez da? Bagoaz eskuin muturrera, ala bazegoen eta orain lotxari gabe ateratzen dira, eta horrek zer suposatzen da? Nik ez dut uste konplexua denik, uste dute Espainiako soziologia aztertzen baldin bada pixkat ikusten da, ez dela berria, ez beti hitz egin da frankismo soziologiko hori buruz. Ez dela frankismoa, alegia. Claro, bai, hori ikusten da, eta botere judiziala ere aztertzen baldin bada pixka bat, eta zuleno bateragune jauzia aipatu duzu, erraz ikusten da. Ez, hori ez da berria, ez, garai batean esaten zera, ez, eske begira, Espainiar estatuan ez dago ultraeskuinik, Pepe barruan zegoen denodak egun bezala, eta horren beste forma, beste espresio politikoa dauka, baina horre egon da beti, eta hor dago, eta horri egin behar zaiona da aurre, eta aurre besteak beste, adierazpen askatasunaren bitartez, eta, kasuntan ere, Itziar Ituñoren kontrako kanpaina hori, da Altsasuko antzezlan horretan bai, egin behar dena da, aurrera egin, eta adierazpen askatasun hori ez mugatu, eta hori da, eta bateraguneren bueltan ados nago batzuk Arnaldok esandakoarekin plano ezberdinetan, nik uste dut hemen agerian geratu dela, hau da adibide bat, beste adibide daukagu ere bai, Katalunian gertatu denarekin, Podemos alderdiarekin, bera gertatu denarekin, eta hemen ikusi da, potere judizialaren eta sistema judizialaren sistema ze puntutaraino erabilidan asmo politiko horiek gauzatzeko da. Eta hori da pendiente dagoen, edo egiteke dagoen kontu bat, demokratizatzea justizia, eta ez da makala. Baina hori da, eta uste ere badagoela beste kontu bat, kasu honetan bai, eta ados nago ere, hausnarketa horrekin, hemen eskatzen direnean kontuk, sufrimenduari buruz, eta indien sufrimendu guztien bueltan, estatuak ez du sekula inongo ardurarik hortan, eta kasu honetan ez dago ez inongo reparaziorik 5 lagun horientzako, eta inongo zigorrik ere, horren atzekaldean egon diren horientzako, eta hori da, ez dut ere Arnaldok atzo esaten zuen bezala, errealitate gordin hori, baina gordina bada ere, uste dut ez dela ontzate eman, eta borroka behar dela, horren kontra borroka politiko bat.
Betxe lakuntza, Gabon. Aipatzen duzun ari horri pixka bat gehiago tiratuta, Altsasu auzia, beste bain ere lehen lerrora etorri ziagu. Aipatu duzu eskuin muturra ari dela agenda markatzen, egia da, agenda ekonomikoa, soziala, politikoa, juridikoa. Ze puntutaraino utzi bertzaio halako harrokeria aurrera egiten, baote dago modurik bloke demokratiko bat benetan osatzeko eta hori nolabait geldiarazteko, ze oso agerikoa izan da, beste bain ere, Guardia Zibilaren aldeko aldarri hori, atzo bertan, egunotan ikusi duguna, eta Altsasu auziko edozein gertaera, edozein irakurketa terroristatzat jotzen, eta edabidetan ikusi dugu gaina modu oso irekien. Ikusten da, kontzeptu festa bat badagoela, ideologizazio muturreko bat, horren aurrean badago ariketa edo higiene demokratikorako aukerarik, edo berandu ez ote gabiltza. Bueno, lehen osaten nuen, ez? Dik uste dute eskuin muturraren aurrean egin behar dena da ez kokildu. Ez? Eta beraiek irabazte dute adierazpen askatasuna murrizten den enean, ez? Edo zerbait egiteari uzten diogunean, ez? Baina ekimen horiekin jarraitzen dugun bitartean esan dezakegu irabazten ari garela. Ez? Eta hemen arazoa izango litzateke atzera ingo bageno pensatzen dugun edo egin nahi dugun zerbaitekin, ez? Nik bi plano ezberdinduko nituzke uste dut Espainiako ultraeskuinak markatzen duela agenda bat gauza batzukin, ez? Eta batez ere isladatu nahi dutenean Espainia bakarre horren ideia eta estatuak daukan aniztasun nazional horren kontra egiten dutenean bai uste dut oso bortitz jokatzen dutela. Baina gero badago beste errealitate bat, nik uste dut agenda ekonomikoa markatzeko ez dutela inongo beharrik. Agenda politikoa uste dute potere politiko, potere enpresarialek eta potere ekonomikoek lasaitasun handia dutela hortan. Eta ez dutela inongo babesik ere, badakitelako dena beraien alde dutela. Eta oso erabaki gutxi hartzen dira ez baian jartzeko potere ekonomiko horiek eta potere enpresarial horiek daukaten poterea. Ez Espainia aldean eta ez Euskal Herrian ere, hemen ere hori ez da gertatzen. Hemengo ultraeskuinaren presentzia oso eskasa da, zorionez, eta herri honek duen historiarekin ez zerikusia dauka, ez? Baina uste bi gauza ezberdinak direla hortan. Baina zure galderari erantzunez esango nuke importantena dela da hori, ez ustea egin behar dena egiten, ez? Bide horretan lehenago ere aipatu duzu, baina Lawfare honezkero ezaguna zaigu Katalunian. Euskal Herrian Arnaldo Otegi balorazioa egiten zuen, baina zigorra osorik beteta, 5 auzipetuk, 31 urteko espetxe zigorra beteta, auzi politiko bat, gorena tartean, egunotan, sareren manifestazioan arira ere, entzutegi nazionala ere behin baina gaiagotan agotan izan dugu, konstituzionalak berriz bestelako bide bat hartzen du. Hau izan daiteke, alor juridikoan ere badagoen saltsa politikoaren isla, hein batean, berriz errepikatzen dute, zigorra osorik betetako auzi batetaz ari garela. Baina honek erakutsi dezake, ez dakit horrere aldaketaren bat etor daitekeela, askok izango dutelako interesa, bereziki, Euskal Herriari dagokionen, baita gradu progresioen festa guzti hau, ez dakit, mugimenduak antzeman daitezke? Hemendik zerbait berria dator daiteke? Ez dakit, ez nahi zauzartzen, esatera Espainiako barren potere horren barrenetan ze gertatzen ari den, ez? Argi daukadana da zer egin beharko litzateken, ez? Eta leheno aipatzen nuen bezala hemen demokratizatzeke daude. Organo asko demokratizatzeke dago sistema judiziala bera ere. Eta horri ekin behar zaio, ez? Eta ulertzen dut ez dela lan erresa, resistentzia asko egongo dielako, eta frankismoak utzi zuen ondare horietako bat hori izan zen, ez? Haizu hemen ejerzitoa, polizia eta potere judiziala kontrolatzen jarraituko dugu. Baina egin beharreko gauza da, eta hori dia, politika hori da, interesen kontrako defensa, eta kasu honetan hori ekin behar zaion lan.
Akaso kompetentzia kontu ere izango da, bai ez bakarrik kasu honetan aipatu dugu espetxen auzia, sistema juridiko propio bat, ez dugu halako tarte luzerik gaur beste sakontzeko, aipatu duzu lehen sektore publikoarena. Davosen ikusi dugu zenolako mundu mailan ere ze arriskutan gauden. Sektore publikoa galbidean dagoen heinean, nola sistema neoliberal basatienak kapaz diren gobernuak eskuratzeko eta jendarteak muturreko gorara eramateko. Milei ikusi dugu, bere aurkako edo kontra eredu bezala Sánchez, ez dakite horrela ikusten duzuen, zer nolako eredua sustatu beharko litzake, sektore publikoaren auzia mahai gaina da etengabe, baina zein da bidea? Zein nek izan beharko luke iparra? Galdera zagola, kasakona. Davosetik ez, hasi zara ez Davosen gauza asko ikusten ari gara, ez, beste, eta hau zago lotuta zure galderarekin, baina ere, uste dut ere, ari bat ere baduela, ez, atzo Josu Joni egon zenan. Hori galdetu nahi nizun segidan, bai? Bai, utziko urrengorako artean, jogoraiz horrekoa. Sei horrekoarekin ze Josu Joni buruz zehazki galdetu nahi nizun. Vale. Ea ze sensazio. Bai, Davos aipatu zenan hori etorri zai, gaina irratian entorren albiste hori entzuten, ez. Bueno, Milei Sánchez orduan, ez? Hau da leheno... Zein da elaren eredua? Zer referentzia hartu beharko nuke eintzat, aurrera begira, gauza ez okerrera joateko? Ze, azteko eta behin, akaso hori izaten den neurri ez da? Hor bukatuko, baina zuk aipatzen zenunez, bi eredu kontrajarriak jartzen ari direla, ez? Mileen oso muturreko eredu bat, ez? Estatuaren desagarpena aldarrikatzen duena, inongo, ez dakit, humanidadi gabe, inongo, ez dakit, konsiderazioari gabe, eta kontutan hartu gabe, biztanlegoak izan ditzaken sufrimendua, ez? Eta ze pasatzen da Mileiren esperimentuarekin, bestetan ere gertatzen den bezala, ez, ultraeskuinak edo alako posizio ultra neoliberalek agintzen dutenean agenda, nonbait ere mapa politiko osoa eramaten dute hortara. Ez, eta orduan, kasuntan agarriteke Sánchez, kasi ez da egit boltxebik bezala, esan sozialismoa eta sozialismoaren defensa, ez? Zein eta Sánchez, baina, egia da, ikusten baldin bada Europan ze gertatzen ari den, kasi bi gauza egitearekin iraultzailea zara, ez? Eta hori gertatzen ari dena. Eta gu ez gaude ados horrekin, ez? Guk eskatuta gaude ere oroar ezker politiko horren posizioarekin, uste dugu eskuinak egiten duen bezala radikaltasun bat behar dela. Eta radikaltasuna ona da. Ona radikaltasuna da, batez ere, interes batzuen defensan aritzen denean. Ez guri ere leporatzen zaigu, ez da, eskelako zuen estrategia radikala da, bai. Baina eraginkorra. Eta hemengo lan baldintzak, alderatzen baldin badera estatuko langileekin, hobeak dira, greba asko egiten direlako, eta antolakuntza maila beste batekoa delako. Eta guk, ezkerrarekin dugun eztabaida eta publikoa da, adibidez, bai Podemosekin izan dugu, EH Bildurekin izaten ditugun eztabaida publiko horietan, guk hori aldatzen dugu, eskatzen duguna da, eredu eraldatzaile baten erreferentzia argia. Eta hau zer da, esatea, irauntza bat eskatzen nahi izate, guk hartzen baldin baditugu hiru kontu. Adibidez, soldatak edo erosalmenarekin gertatzen ari dena, zerbitzu publikoak eta etxebizitza, 3 puntuetan egin daitekena gaur egun bai dela iraultzailea. Gauza batzuk mugitzen baldin badira edo aurrekontu batzuk aldatzen baldin badira. Erradikaltasun horretan edo nolare zeintzuk izan daitezke hori neurtzeko neurriak edo urratsak? Hemen bada bat guretzako ardatz nagusia dena, eta da fiskalitatea. Fiskalitatean erabakitzen da nori eskatzen dizun dirua eta diru horrekin zer egingo duzu. Eta guk ikusten duguna da egungo politikan oso konsensu zabal bat dagoela, horrek ez du esan nahi, konsensu horretan nabardurik ez dagoenik, ez? Baina, konsensu bat, potere ekonomiko eta potere enpresarial horien interesak ez baian ez jartzeko.
Eta hori ikusten dugu, Euskal Autonomia Erkidegoan oso garbi ikusten da, eta Nafarroan ere oso garbi ikusten da. Ez guk esaten dugu, Bartzina joan zenetik, Bartzinak 2015ean utzi zuen Nafarroko agintea, 2024an gaude, baina aztertzen baldin bada, Nafarroko eredu ekonomikoa eta soziala, ezer gutxi aldatu da. 2015ean Bartzinak utzi zuen fiskaltasun berarekin ari garelako. Baina hori aintzat hartuta, beraz, eskakizuna izango litzateke, kasu honetan PSN-eri, egia da PSN-eren gobernua babesten duten bestelako indarrak daudela, eta Euzko Alderdi Jeltzaleari, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionean. Aipatzen zenuen erradikaltasun horretan, orduan eskakizun zehatzak, bai Euskal Herria Bildu eta bai Podemosi, fiskalitatean zer izango litzateke? Ez babestea fiskalitate aurrerako edo progresiboago bat duen gobernurik, zein litzateke kasu horretan eskakizuna? Gure kezka gu desberdintzen dugu, osan, hemen aurrekontuak daude, akordioa daude, eta gero daude investidurak, gauza ezberdina dira, ez? Guk ez dugu esaten naizu, hau ez da investitu behar o bestea, ez, akordio politikoa daude, eta hori normaltasun politikoan sartzen da. Beste gauza da, gero gobernu horiek behin osatuta, eta koalizio horiek behin osatuta, ze puntutaraino tensionatzen diren gauza batzuk, ze puntutaraino gauza batzuk dien garrantzitsuak edo ez. Eta guk hor faltan botatzen dugu tensio politiko bat gauzak eraldatzeko. Eta aztertzen dugunan, Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan oso argia da, ez dago inongo hausnarketarik hortan, eta aurrekontuak besterik ikusten baldin badia, oso garbi ikusten da, 2,7 besterik ez dira egotzen, Osakidetza bezalako partidak 1,80ko igoera besterik ez dute, Baina Nafarroan ere gauza bera gertatzen da, Nafarroan kasu honetan PSN, Geroa Bai, Kontigo Zurekin edo H Bilduk egin dituzten akordio horietan, ez dago akordio bat ere, izango bagenu bat, non kasu honetan potere ekonomiko eta potere enpresarialen interes horiek ez baian jarri diren. Eta hori da gure kezka, eta hori da ere began ere, eta badakigu eta hori da gure lana. Gure lana da eragitea politikan eta interpelatzea politika horiek etor daitezen langile klasearen defentsan. Galdera gehiago badatozkitu gora, baina tarte askorik ez daukagu, lasterre itzuliko dut, gainera hauteskunteen gaia asko gustatzen zaio Naroari, utzi nahi diote horretan, galdera interesgarri batzuk baitulako horretan nola ere, Josu Jon aipatu gabe ez dut utzi nahi tarte hau. Josu Jonen hitzak edabide askotan ikusi ditugu, deigarria izan da nola hain agerikoa izan den posizio politiko batetik, nolako jauzia, goi mailako enpresak, energetikak, eta Davosen esan dituenak deigarriak izan dira, besteak beste ideologizazio bati buruz hitz egin duelako klima larrialdiaren aurrean, gobernu ez bereziki aurrerakoiak, oinarrizko neurriak besteak beste atzera bueltarik gabeko egoera batera ez iristeko hartutako neurri gutxienekoak. Zin da Josu Jon, zer ordezkatzen du? Oso euskalduna gainera, ezta? Zein da bere figura? Interesgarria da. Galdera retorikoa da hori, ez? Interesgarria. Gara juntan ez du, badakigula zein den eta zein izan den ere, ez? Kopo 28 indagoen dela gutxi, Kopo 28ko presidentea, lemai hortan zegoenan zuzendaria jeke bat zen. Petrolieko industriarekin lotutako jeke bat. Oso... Bere herrialdeko energia ministro, era berean. Era berean, hori da, ez. Orduan ja pista guztiak ematizkizu eta itxaropen guztiak guztiak, ez. Bai, hortan joan, exactamente. Bai, hortan joan, claro, Josu Jon zen da Petronorreko presidentea da. Ez, CEO uste dela. Horrek dena esaten du. Ez, baina, claro, hemen ja, uste dute geren gertzen dena da, ez dakatela inongo asmorik egiteko egin behar dena. Eta iritsi direla ere bai, Trump garaian ere famatu izan zen horrengatik, negozionismoarengatik, eta esateko ez du, komunitate zientifiko osoak ikusten duena nik ez dut ikusten. Bai, Josu Jon hor dago, ez? Eta oso kezkagarria da, eta oso larria. Eta hemen ere Euskal Herrian ikusten baldin bada, azkero 1990tik emisioen kopurua ze puntutaraino jaitsi den, 10% besterik ez da jaitsi. Europako herrialdeen batazbasteko neurria 28% da. Hemen atzeratuago gaude. Eta atzeratuagoak egonda, hemen badago jendea, Josu Jon imaz bezalakoak, esango nuke
kasi bi frente azkatenak, ez, bi fronte azkate. Batetik, ez, negazionismo honen kasi esatea aizu, eske hau da kontu ideologiko bat, bueno, nola kontu ideologiko bat, nork ez du ikusten hau, ez, hori da bat. Eta bigarrena da, lehen oitzen duen gauza bat, fiskaltasuna. Ez, txantaje fiskal hori esateko aizu, edo geisten dituzue jarritako zerga eskasoiek, edo ez dugu egingo ez dakiz ze inbertsioa. Txantajea erabiltzen da, dazkaten tasa apurroiek kentzeko, ez? Oso kezkagarria da. Eta gainera oso modu agerikoan egin dute. Azken galdera, ez dakit Josu Jonen eragina izan den, Eusko Alderdi Jeltzaleak, PSek, EH Bilduk, transizio ekologikorako Araba Bizkaia eta Gipuzkoa mintzat akordio bat erdietsi omen dute, tartea beharko da, begiratzeko ere, ñabardurak zeintzuk dituen, edonola ere, saltsa berezi honetan, aipatu duzu fiskalitatearena, sektore publikoaren gainbera egon daitekeena, Urkullu badirudi, joan nahi ezin horretan dagoela, egunero ezak izan lege onartzen ditu gainera, Osakidetzarekin oso kezkatuta jende gehiena, tira, zako honetan, hainbat kontu ditugun honetan, edo nolare, aipatu dugu, transizio ekologikoarena lehen lerroan dagoen kontu bat da, zein da zuen proposamena edo zeintzuk beharko lukete premiazko neurri batzuk aipatu dituzu, zifra batzuk, baina elak ze eskatzen die, bai indar politikoei, bai parlamentuari, gobernuei, kasu honetan, Hego Euskal Herriari? Bueno, esan horrek guk eskatzen duguna da, komunitate zientifikoak eskatzen duena, ez? Egia da, modu ezberdinetan egin daitekeela transizio hori, baina bide horri bat behar da. Eta hemen eredu produktiboaren aldaketa behar da. Eta hori ez da erraxa. Eta hori guk ere badakigu enpleguak daude hor kolokan, eta horretarako baliabideak behar dira. Guk Eusko Jaurlaritzari proposatu genion noen dela urte batzuk funts bat sortzea. Esan genuen, hemen zerga berezi bat behar da, funts bat martxan jartzeko, eredu produktibo eta industrial horri aurre egiteko. Ez dugu erantzunik izan. Eta ikusten baldin badaleno aipatu, Eusko Jaurlaritzak aurkeztu dituen aurrekontu horietan. Aurrekontu horietan transizio ekosozialari ematen zaion garrantzia da zero. Ez dago ezer. Beste gauza datuaren, egin behar dien gauza horietan, begi biztan da, energia murriztu behar dela. Energia efektiboago izateko, beste baliabideak behar diela, ekonomia zirkularra, eta deno dakizkigun gutxi gorera gauza horiek. Baina abiatuta jakindare onartu behar dugula, gaur egungo energia horren murrizketa bat behar dugula. Ez dela sostengarria gaur egun daukagun energia konsumo hori, ez? Eta hor egin behar dien gauzen artean badago garraio publikoarekin egin behar dena, garraiatzeko egungo moduak ere aldatu beharra daude, eta garraio publiko eta kolektiboa jarri behar da martxan, ez? Eta adibide bat izan dugu orain garraio publikoaren subentzioekin. Ikusi duguna da, estatuak jarri du subentzio bat, eta hemengo instituzioek horren kontra egin dute batez ere Aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak. Ez baldin badute halako gauza, oinarrizko gauza bat ere barneratuta, non daude? Erabat, ustute, eztabaida honetatik erabat kanpo daudela. Ona, esan duia, zintzo, orain ona nator. Gauza asko esan da eta oso interesgarriak. Pixko batena aintzat hartuta, egia da, konplexo esan dizu leheno, baina nik uste dut gauza marra gorri batzutan badaudela, hainbat arlo, ez da, hizkuntza osasun arloa. Agian garaia da, eta zuek bezala eragile sindikatuek, eragile politikoek, baduzu hortan esku sartzea, Euskal Errepublika behar dugu, hau dena aldatzeko behar dugu, eta zer egin behar dugu, erreferendum bat alderrikatu, zuzenean Euskal Errepublika izendatu, alo loko esaten dana. Hain, erraxa balitz. Ez da, bide erraxa, eustute guk azkenengo kongresuan adierazpen bat egin genuen, nonbait ere jomuga hori jartzeko, eta gure helmuga politikoen artean hori da. Uste dugu, gure tradizioan eta gure historian egon ez den kontzeptu bat izan da. Sindikatu honek egun da
10 urte baino gehiago dazka, eta historia horretan ibilbide luze batean irakaspenak atera izan ditugu, eta gatoz autonomismoan egotetik eta estatutismotan soberanismora eta soberanismotik independentzira, ez? Hori da guk egin dugun bidea, eta bide hori egin dugu batez ere ikusita pasaitugun pantaila guzti hortan ez zegoela konponbiderik gure eskaerak eta gure aldarrientzako, ez? Beste kontua da, ados baldin bagaude hori izan behar dela jomua eta helmuga besan da, nola iristen den hortara, ez? Eta biztan da ez dela bide erraxa, ez? Eta hor esperientzia ezberdinak izan dira ere estatuan, azkenengo ere Katalunian, beti badago zerbait ikasteko, ez? Baina guk beti esan dugu, konfrontazio politikoa ezinbesteko kontua dela. Eta polarizazio politikoa ezinbestekoa dela ere bai, ez? Eta kontzientzia nazional bat ere bai ez dela lortzen beste modu baten. Eta gure ustez ere, martxan jarri beharko litzateken prozesu horretan, prozesu zibila eta demokratikoan, arlo soziala garrantzia handiko elementua da. Ez, guztute beste guk irudikatzen dugun errepublika horretan beste gizarte eredu bat irudikatzen dugu ere bai, ez? Gure aldarriei, gure nahi horiek asetuko lituzkenak, ez? Eta horregatik esaten dugu beti, ez? Edozein prozesu martxan jartzen dugula, gai sozialek garrantzia handia izan behar dute, prozesu horrek izan behar duen atxekimendu hori ahalik eta zabalen izateko. Eta noski Euskal Errepublika etorkizuneko hortan, Iruña gure hiriburu, ez da, Iruñarra, ezin duzu kontrakorik esan, Nire esku balitz bai, baina gehiengoa behar dira. Bai, egati balitz bai, ez? Beste gauza da gero izaera historiko ematen diogun, ez? Iruñari eta ze garrantzia duen ere, herri honen historian, ez? Baina zure galderari erantzunez bai gehiengoak lortu behar dira, eta gehiengo horiek osatzeko lan asko egin behar da, eta denbora behar da bai. Pradales, Otxandiano, De Andres, Andueza, hasieran esan dugu, Pito festa pixkat, uste genuen oraingo hauteskundeetan emakumeen presentzia izango zela, ez emakume izateatik, baizik eta emakume baliotsu ikeragarri ditugulako herri hontan, adar guztietan, alderdi guztietan, eta sorpresa, Pito festa, baina nola ikusten duzu izango dela hauteskundei begira, bi galdera ditut. Bat, noiz, hori da gure asteroko galdera gonbidatuei egiten dizueguna. Martxoa esaten genuen hasieran, nik uste dut atzeratuko dela dagoeneko apirilera, ez dago zalantzari, ja martxorako goizegi da. Eta gero nola ikusten duzu, ze aldaketa, botoak, ze haize dator? Ez dakit nik gonbidaturik egokiena naizen, horri erantzuteko. Denik berdin esaten diguzu. Bai, baina uste dut hori lehendakariaren esku dagoela, eta zerbait begi bistan geratu baldin bada, da ez dakala inongo asmorik agintetik ateatzeko, o bintzat behar baino leheno ateatzeko, ez? Beraz, pensatu behar dugu, ez dakite, limiteraino eramango dela legaldi hau ez dakit, bere esku dago eta ez dakit. Baina, edozein kasutan, hilabete kontu batzuk da eta ez dut uste ere halako garrantzirik izango duenik, ez. Eta gero, ezagutzen duzu pixkat ELA eta sindikatua guretzako autonomia politikoa ezinbesteko ezaugarri bada, ez. Eta gure ez da ulertzen hori gabe eta gu ez gara sartzen ez inkestetan, ez boto eskatzera ere, ez. Guke azpimarratzen duguna eta aztertzen duguna da egiten den politika, egiten den programa horietan eta sindikatua nola kokatu behar den egoera politiko horren aurrean baldintzatzeko langile klasaren aldeko politikak, ez? Orduan ez dakit ze gertatuko den, badakidana da Iruñan gertatu dena, ez? Eta Iruñan gertatu dena guretzako albiste on bat izan da. Eta ikusita gainera gerora egin dien adierazpenak eta hola, ikusten da ere, ze beharrezkoa zen halako alderdi bat agintetik ateratzeko, UPN ez ari naiz orain, ez?
Eta horregia da, Iruñan gauze berri bat pasa dela, diote hori elementu politikoa da, eta aztertu daiteke, eta da lehendabiziko aldiz, PSN-ek orain arte egiten zuena egin du, ez? Eta hau da kasuntan, beste kasuntan EH Bilduri botoak ematea, ez? Eta gure ustez hemen herri honetan ez litzateke egon beharko inongo mugarik alderdien artean akordio horiek egiteko, ez? Inongo betorik, ez? Betoa izango da koinzidentzia ideologikoa, baina ez beste bat, ez? Eta gu horren alde gaude, ez? Beste kontua da, aliantza horiek eman dezaketen politikak edo programak, ez? Guk hori aztertzen dugu, eta guk fokoa eta gure kezka horretan jartzen dugu, ez? Aliantza horiek zertarako izan behar dien, eta ze ausardia duten edo ez, batzutan faltan botatzen dugulako ausardi hori gauza batzuk aurrera emateko. Mitxel, nik uste aprobatu duzula, gaurko azterketa. Azterketa batean gainditutzat emango dizugu, naiz eta ez digun data aukerarik ere esan, hor oso zuzen ibili da badezpada. Sola saldi lasai batean, etorrela esan dirazu, ez negeni azterketa batean. Lehenengo lasaitu egiten ditugu, gero sartzeko, baina ez. Mitxe, mila esker, hemen gurean izateatik daia amaitzeko azken galdera. Danborra da zalez, zu Iruñakoa bai, Donosti eguna Euskal Herrian, Tafalla, Lakuntza, Azpeitin, eta Donostin ere. Noski, danborra da zale? Ez, San Fermin zale bai. Danborra zale ez, eta kasu honetan behatzi egun dauzkagu, zu bakarra, abenta dugu. Gu ere San Fermin zaleak era, guk dena hartzen ditugu, guk bederatzi gehi bat, bere ingo zaio. Mila esker, Mitxel. Zuei, eskerrik asko. Hoi festa giroa duguna Euskal Herrian, irudi hauek Donostikoak, baino ez Donosti bakarrik, Azpeitin, Nafarroalden ere, Lakuntza, Tafallean, Hendaiako festak ere hasi dira, beraz Euskal Herria festan eta oraindik hotze zakatua gaude, baina festak berotzen hasiak. Baina bueno, hori dena esan da, festak berotzen hasiak zer? Bihurri gatozela, hori lehenengo gauza. Ezin nun ebitatu, bereiei agurra esan behar, baina bihurri hau jarri nahi nola, pixka, tangulen konton da, Gabon, neskak. Hola, buloa giratu dut esateko Gabon, esan dut ez, lehenengo hau sartuko dugu. Ongi etorriak? Mi esker. Ondo, ez da? Baitz, ongi. Festak iroan murgildu gara. Endaiarrak esan beharko du? Endaiarrak bai. Endaiarren bizintxoa ditugu, aitortuen behar dugu danborra da Donostiarrei kopiatu deula. Eta, bueno, egia da beste tamainan egiten deula, baina, bueno, hor badago. Eta ziburune bai, bihazte buru jarraian. Eta ziburun, hori da. Eta negunko festek laguntzen dute asko negua igarotzen. Hori egia, berotzen giroa. Gainera bada turismo asko dagoen herrietan, udan, festak izaten dira pixka bat, ez turistekin partekatu beharrak. Orduan neguan etxekoa bakarrik. Etxekoentzako. Beste kutsua dute. Osongi, denak Endaiara eta Ziburura orduan. Donostitik ies egiteko. Bueno, bakoitzan egin tokia, baina festa egiteko. Festa egitera. Egine? Bai, zen olako analisia ikusi duzu, segundu batzuk eta taka, zaka, udako iesaldia, tira, edonola ere, naroak aurreratu dizu, bideo bihurria, bai, Bilbok tarkeria izan note da, angula keriaren alboan egon den kontua. Irudetan ikusiko duzu, talde ekologistek eskatu dute angula desagertze bidean dagoela eta San Sebastian hauetan mesedez
ez jateko. Ez dakitzuek angulak jateko itura daukazuen urtero. Nik behin probatu nituen amonarekin, eskerrak berari, eta esperientzia gozagarria izan zen, gozagarria. Tira, angulak zer de Montre ote dira? I wish you could be with me right now. But this is so nice, it must be illegal. So take it easy, I'll tell you about it. Horiek dira angulak. Nondik ekarriak hori beste galdera bada, horrekin ere izan dugulako zer esanik, Guardia Zibila bera aritu da tira. Euskal Herria zein toki miresgarria gauza da, eta honetara zuzenan gento zen, horregatik izadan Gaztelu bidekoak hauek esan dute guk gizon jatorraskoak izanik, San Sebastian bezperan geure tradizioari utziko diogu eta noski, angula jan. Tenemos hambre, hambre, tenemos hambre, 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 tenemos hambre, hambre. Eta alaxen, ikusten duzu, analisirako aitzakia ederra ekarri dizuedala, angulak eta arrokeria, gizonezkoen arrokeria, San Sebastian festain herrikoi hauetan. Bai, arrokeria iruditu zaidana da galdera egin duzunean. Angulak jate aldituzuen, nik esan behar nizun, bai, urtero kilo bat edo bi, baina horten ekologistek ez ezko eman digutenez, ez ditugu gastatuko 2.000 bat euro afari batean. Ohikoa izaten dugu guk neskak ez da angulak jatea. Gu bintzik izan dezakegu jandakoak gerala, eta horrek ja markatzen du adin bat badugula, ez? Gazteek ezin dute hori esan, ez da? Bueno, eta anguleroen eskualde batetik angatu zela. Hori bai, bidasoa inguruan, edo Aginaga inguruan, bueno, guk angula hurbiletik ezagutu dugu, eta behar bada Maite anguletan ibilitakoa. Probatutako, bai. Uste nosetzen dut, arrantzan daulan gabinta, ez, baina probatu, bai, txikitan, Ekine, ez dakit konturatu zeran, miren beti indartsu egiten da bidasoaldean, baina bi bidasoan. Bi bidasoaldeko. Egia da, eta gu gainera hemen zera angulei buruzko bideo dokumentez, zera erakustaldi batekin, ziur, askok ez dakitela angula bat zer den, nahora, ni ziur naiz, Edo gulei jarri eta bi begitxo, ez da, boligrafo txiki batekin edo. Egia da gizakion kulpaz desagertzen ari den zerbait dela. Aste honetan izan dugu San Anton, eta bixiguekin gertatu zen. San Antonen bixigua jateko ohitura zegoen, eta bertako bixigua desagertzeraino jan genuen. Beraz, berriz ere jabetu gaitezen, zer egiten dugun? Wikipedia non miren han, Naroa, prest dugu gainera bideo. National Geographic-en ondoan, kolpez kolpek bere tokia bilatuko duela bideo pedagogiko... Ojo, bilatuko du. Gero jendeak akatuko gaitun, akaso hori ere izan daiteke. Hauxe. sokorrik eigerena agur sonekia zuririk itenean etxiko zuenak biho zanelditik bostetan elkire eta dazun asperena zizgeroztik biziniz tristerik abandonaturik ez baita erin barrotzen besterik nahi dunana egiten du, no? Itzaharrak baizik ez ditu.
Nor daki, ebentik eta laster ze geldituko den. Itxasu, irulen... Avec mes copines, j'ai passé ma vie à être handicapée. Guk bakarrik egin ditzakegu horrelako saltoak, anguletik hasi, xiberutzera maskaradeetara salto egin, eta orain Bizkarsoron, eskak, hori da gauza pilatuta hitz egiteko kapazitatea daukaguna, ikeragarria. Bizkarsoro azken hau ikusi duguna, badakizue Josu Martinezen azken luzemetraia, 5 historia dira, 5 personenak, eta azken finean, azken 80 urteetan, 1914 edo 1910etik hasita gutxurera, 1980, 5 historio, 5 pertsona nola bizi izan diran, euskera nola txikitu nahi izan dieten eta beraiek aurrera egin duten. Euskararen heriotzaren iragarpena, ez da, pelikula hau ere gogorra, krudela, errealitatea. Bai, finean, nik uste dut naizta herria esmatu bat izan, ez, eta, bueno, testingantzengatik kokatzen dugula edo lotzen dugula gehiago, baita zinema egilengatik ere bai Gorriko Bailaran eta Ipar Euskal Herrian, kasik 7 herrialdetako eskualde askotan, tarri askotan, ez, sentimendu bera partekatzeko aukera handiak badauka filmak, ez? Euskarak zeukan itzala, eskualde guzi horietan, edo herritar guzi horien harimetan, eta eguneko bizitzetan, eta geroztik zenolako heriotza programatua, ez? Egonda Euskararen kontra, eta hala eta guztiz ere nola iritsi garen mende hontara gure hizkuntzaren jabe, egia da, erasoen artean, egia da, egoera minorizatu batean, baina hizkuntzarekin segitzeko grina horrekin eta hizkuntzarekiko atxikimendu horrekin, ez? Nik uste filma ederra dela, nahiz eta krudela izan, eta uste dut indarra emateugula baita ere esateko, eman behar deula, ez? Bataila hori eta segitu behar deula gure hizkuntzaren alde jokatu egunero, ez? Gainera, miren nola jarri zuten, ez da, zinemetan Euskal Herri guztian, lurralde guztietan, ordu berdinean hori ez da film askorekin pasatzen, eta uste oso garrantzitsua dela kokapena bertan, ez da? Nik uste du Josu Martinezek berriz ere asmatu duela, ez? Kontatu beharreko historioak aukeratzerakoan badu sensibilidade berezia, kontaera ere berezia du, gogoko dut, baina gainera gaiak aukeratzerakoan baita ere, ez? Gainera, hegoaldetik ikusita, badirudi guk izan dugula estatu zapaltzaile bat, Espainiakoa, eduki dugu diktadura bat, baina Frantzia Republika askatasunaren eta eskubideen aldeko estatu bat bezala bizi izan dugu, edo ez, hegoaldeko askok, eta honek ekartze dugu errealitatea erakustera. Errepublika jarri zen edo irabazi zuen momentuan, hauen dela 2 mende eta gehiago, hartu zuen lehenengo neurrietako bat justu izan zen herri txikien eskubideak eta hizkuntzak eta zapaltzea. Eta askatasun horren eta berdintasun horren izenean, estatu zentralista batek egin du ahalegin osoa hizkuntza eta izaera propioa desagertzeko. Orduan, berriz ere Euskaldunak erakutsi dugu, zailtasunen aurrean superbibiente batzuk garela. Maitek esan duen bezala, antzeko historiak gertatu dira Euskal Herriko eskualde ezberdin guztietan, baina hegoaldetik begiratuta eskertzekoa da, jabetzen zarelako beste egiteko modu batean, horrez da egon diktadore bat debekatzen zuena eta ez dakiz zer eta horrela, askoz ere sotilagoa eta zenbaterainoko kaltegarria izan da herri honen nortasunerako. Bi adibide praktiko, uzten diazue Beskoitzen, ze demontre, maiteri galdetiz, okegu gueltan, Beskoitzeko auzia askorentzat ziur sineskaitza dela, baina benetan pasatzen ari da.
eta ikusen duzu. Beskoitzeko adibideak argi dizuegu, hemen auzapeza arro-arro, ikastolakoei lurrik eman nahi ez, eta gainera izugarrizko alako joera despektiboarekin, baina izue, Orkoienen, zer pasada Orkoienen hori oso deigarri izan da? También se da que tengamos una ludoteca en la que haya en castellano y en euskera, y los euskeras sí que pueden ir a castellano y euskera, los de castellano solo a castellano, es decir, tienen el doble de servicios. Y es que ya no estamos hablando de derechos, estamos hablando de privilegios. Ekine, itzi gabe geratu zara hori ikusita, normala da, izan ere, musu gorri horiek ja gauza asko adierazten dituzte, ez da, gorritasun horrekin eta hitz, zain, abilak. Esaten, baina beskoitzekoa ez da tonteria, ez da euskeria. Maite ikusten ari garana larria delako, tristea delako, eta ekinek ondo esan duelako, alkateatek esaten duelako lurrak ez dizkitzu egutziko, eta zue bazoazte kalera. Bai, oso ulergaitza da alako, ez? Bizkarsoro hitzein dugu, eta bizkarsorotutako herri asko badaude, Orkoien eta Beskoitze kasuntan aipatu dituzunak. Ba, ulergaitza da, kontutan izanik 2014 badaudo ikastola herrian, udalak utzitako lur sail batean, baina kontua da, nik pentsatzetena da gutxinez, udalak egiten zuen kalkulua, ikastola izango zala beti, zerbait txikila. 6 bat aurrekin hasi zian, eta orduan utzi zieten lur sail txiki bat, eta, Ipar Euskal Herrian hori gertatzen da bat erakundekin, ez dutela arazorikan aldarrikatzeko Euskararen alde daudela, baina beti aitortzen diotela Euskarari zoko txiki bat. Txikitasunetek. Txikitasunean gelditzen baldin bada ez dute... Trabarik egiten ez dezun bitartean, emakumei gertatzen zaiguna, ez? Zure eremuan, nik aitortutako eremuan. Hori, nik aitortutako zoko hortan, segitzen zuen bitartin. Zenbat ikasle ditu orain Beskoitzeko? Orain 52 aurten. Orduan, azken urteotan... Eta Beskoitze herriak zenbat biztanle? Beskoitze herriak ez dakiz zenbat biztanle... 8.000 inguru edo ez gutxiago. Gutxigo. Alegia, 10 urten bueltan 6 aurrizatetik 52-ra. Jauzi izugarria kualitatiboa oso handia, eta azken urteotan, hainbat oharregina udalari, esan ez, gu ezin dugu horrela segitu, prefabrikatuak gehituz lursail horri, zerbitzuak emateko, eta trabatu da, nunbait harreman hori, udalak ezun argi ikusten, ikastolaren garapen horri bultzada ematea, eta gatazkak eta ikamika gertatzen direan, badakigu ze gertatzen da. Oberak egiten ez duna, txarrera egiten du. Eta nik uste dugu, daneko, herrikotxea paratu da posizio batzutan, ezin direla defendatu, eman dien nolabaiteko data bat, uztailaren 6ako, handikan atera beharko dutela, beste alternatiba bat eman gabe, orduan, nik uste egoera oso konplexua planteatzen da, alkatek nahi du herri mailan manteindu gatazka hori ezin da manteindu herri mailan, zeren badago Ipar Euskal Herrian erakunde bat, Euskal Elkargola deitzen dana, finkatu zituna lehentasunen artean euskara politika, eta berari dagokio baitare, eskusartze bat egitea, horren inguruan ezin delako onartu, olako bazterkeria, eta burugorkeri batekin, olako traba jartzia, ez da? Nik uste dut berriz ere, nabarmentzen dela, alkateak eta udal gobernuak edo udalak, nahi du geratzea eskola pribatu bat, talde pribatu baten hezkuntza proiektu bat, eta udalaren arteko negoziaketa batean, eta ez da hori. Euskerazko hezkuntza zehaskak bermatzen du iparraldean gaur egun, eta gainera, irabazten ari da izugarrizko erreferentzialtasuna, hezkuntza proiektu bezala, euskaldunak ez diren gurasoak ere zehaskara jotzen dute, lortzen ari dalako hezkuntza, eta horrek hainbaten ideologian kezka sortzen du eta beldurra ematen die. Hau ez da guraso talde bat sortu duena bere gustoko eskola bat herri jakin batean. Hau da, euskera ardatz duen hezkuntza proiektu oso baten kontrako erasoa. Horrek molestatzen du. Eta euskarazko komunitate oso baten kontrako erasoa. Erasoa zari zaretela, bagizue, egunotan izan ditugu bakegileak ere, Lusuna agerraldia egin dute, eta epaiketa data ere, badugu hain zuzen ere, aprilaren 2 eta 3. Goazen pixka bat kokatzera.
Nahi nuen hasi keinu indartsu batekin, noski berriz paperean jarriz betiko sustengoak, baina indarra eginez ere sustengo berrien bila joaiteko. Den helburua izango da berriro main gainaratzea zerk ekarri zuen Church, Michel eta Michel olako iniziatiba bat hartzera, ze kontekstutan ginen, ze lan egina zen eskualerian bake prozesu hori martxan jartzeko eta nola erantzun zioten estatuek ez. Eta nik errango nuke bigarrena defendatzera legalitatea eta zilegitasuna bi gauza direla eta jakin behar dela legalitatetik ez pasatzen. Asumitzen dugu eta bai ez erraten dugu leporatzen digutenari guziari. Jolak zori keinu garantitzu bat lizateke instituzioak erraiteko, ulertu dugu, egoera aldatu dela, orrialde berri bat ideki nahi duela eskual gizarteak eta guk lagunduko dugu gatazkaren ondorioak konpontzeko bidean eta orrialde berri hori definitiboki idekitzeko. Ongi esan duen bezala, orrialde berri bat ireki nahi du euskal gizarteak, baina batzuei mina ematen die. Dirudienez orrialde berri hori irikitzeak ez baituzte duzen, ikusten ditugu bakegileak, ikusi dugu egunotan batera gune, zer gertatu dan, baina esaten duguna beti. Gertatzen dira, kartzelaldiak egoten dira, erasoak, zigorrak eta gero, bertan bera geratzen da, baina egindakoa eginda dago eta ez du ondoriorik. Eta bakegileekin berdin, apirilaren 2ko epaiketa honekin. Hau ez da inoiz aldatuko? Ja, eta gero hildo beretik datozen berribi egun berean, ondo irudikatzen dutela estatuek zen olako papera jokatu duten konponbide prozesu horren baitan, zeren askotan egiten dugun diskursoa, nolabait estatuek ez dutela lagundu, ez dutela parte hartu, eta, alde bakartasunetik egin diola Euskal Herria bake prozesuari, ez, estatuek jokatu zuten, haien papera. Oztopoa jartzen behintzeit bai. Oztopoa jartzen, jendea jasartzen, eskubide politikoa eta zapaltzen, hori jokatu zuten eta atzera jo ezkero, eta oraindik bai presondegitara begiratzen baldin badugu, segitzen dute nolabait bide beretik, ez? Hau da, eskubideen ukazioaren bidetik. Eta uste dut, atzoko bi irudi horiek edo bi mezu horiek, ni uste gordintasun oso sartu behar ditugula, bateragune kasua bada, aipatzezun bezala, eskandalu bada, gorenak birritan, zapaldu ditu eskubide horiek eta ez da ezer gertatzen, azkenikan posizional etorri da esateko, ez dugu errepikatuko, bai, baina, hane 30 bat urte kartzelan eman dute militante politiko horiek, ez? Eta behiratzen baldin badegu, noski, bakegileen kontrako auziari, galdera da, pertsona horiek zer egin zuten? Pertsona jardun zuten, estatuek egin bar zutena, egitera, jo zuten, hartzea ardurak eta arriskoak hartzea, estatuek egiten zutelako kontra desarmatze prozesuari, ez zutelako nahi armak desagertzea. Ekuazio politikotik. Aurrekari gutxi izango da mundu mailan, igual ez dago. Iparraldekoak beti beste... Baina bere garaian esan zuten, nazioarteko begiraleek eta esan zuten. Ez zaigu sekula gertatu. Dugu, talde armatu bat armak utzi nahi dituena eta publikoki adierazi duena eta esan duena non utziko ditugu, eta dago estatuak eta bertako erakundeak ez dutenak hori jaso nahi, hori zaigu inoiz gertatu. Orduan hauek oso ausartak izan ziren, behar bada pentsatuz estatu frantsesa malguagoa izango zela, eta hori egitekotan Ipar Euskal Herrian bakarrik egin zitekeela, Hego Euskal Herrian egin ezkero orduan bai izango ziren atxiloketa masiboak eta sarekadak eta orduan pentsatzen zuten behar bada estatu frantsesak beste modu bat ere ikusiko zuela, erakundeetako ordezkariak ere babesten agertu zirelako eta horrela, baina gero realitatea etortzen da, eta estatuak legedi bat dauka eta legedi hori personen eta logika guztian gainetik jartzen dute. Orduan, espero dezagun, epaiketa honek berriz ere kontzientziak pizteko balio izatea, baina ez balio izatea persona hauek berez estatu frantsesaren legeak ezarriko lizkieke zigorra jasotzeko, libre ateratzea. Egin zutena da
erakundeek bere utzikeriagatik edo kontraktasun horretatik egin behar zuten, ez zutelako egin, paper bat bete ezinbestekoa izan zena bultzada bat emateko herri honen normalizaziora. Eta hori da. Ikusi dezagun, apirilaren 2-an, esan dugun bezala izango da epaiketa, baina bi estatu ez ari garela, estatu frantziarraz ari garela, Maite, ni badakizu txutxumutsua badauzkatzula, alde hortatik, zer gertatzen da Parisen, Macron, bere txikitasunean handi izan nahian, ministro berria, hola, derbende utxup, 33 urtekoa, leheno esan diogu Micheli, ze gazte, ez da, izateko idazkari nagusia, zarra, konparatzen, Frantzia aldera joaten bazara. Adinez gaztia da. Adinez gaztia da, gero egitasmo politikoen aldetikan oso zaharra. Mundu zaharraren, ordezkari gaztia. Hori da, ez, Gabriela tal jauna, ez? Egun hauetan egin dute, olako parodia bat Frantses Telebistan, zen, karo, izendatu dutenetik denbora guzien daude, ze gazte, 34 urte, egia da oso gazte. Ze ona, ze kapazidadea, ze. Eta orduan, egin dute olako parodia bat, enun esate duten, lehen ministro horrek bere bizitza osoan murgildutako eremu fisikoa behiratuta Parisen, 30 minutuko ibilalditxo batekin betetzen duzu. Bera, Saint-Germain-des-Prés, hor toki txit batean jaio da. Handikan 200 metrota junda eskola pribatu batera, gero goi ikasketak egin ditu beste unibertsitate kasualidadez handagola ere bai. Eta guain Matinonea dijoa, handikan 200 metrora orotara eta ateratzen zuten. Nola urtzen dugun honekin, ez, ibilkerak egiteko, eta 30 minututan bere bizitza osoa. Broma bada, baina horrek erakusten dula ze puntuaino egon daiteke elite politikoen eta gizarteen artean deskonexioa, ez? Nik sentitzen dut, ez dakate zer pertsona horren kontra, baina badakit pertsona horrek, ez adinagatik, baizik eta bere adinarekin egin duen ibilbide hortatik, berak ez duela zapaldu gizartea, ez duela zapaldu errealitatea, eta orduan, oain, bulego batetikan hartuko ditu erabakiak oso autoritarioak, zen hori da bere programa, oso atzerakoiak, arlo sozialean, arlo kulturalean, estetikoan, ekonomian. Orduan, hori da... Dena ona dauka, Fitxaje sistemaren ordezkari moderno bat, ez? Nahi eta esan, orain arte sistemako ordezkariak ziren, unibertsitate pribatuan ikasitako zuzenbideko zeak, eta gizonezkoak, adin batekoak, heterosexualak, familia zutenak, bi seme alaba, izan ezkero, ez da gizen, olakoak ziren. Eta orduan, kapitalismoa eta sistema ere modernizatu dira. Orain dia gazteak, homosexualak, baina baita ere aberatsak, giro aberatsekoak, Pariseko suburbio bat sekula zapalduko ez luken bat, zapatak ere lapurtuko dizkioken beldurrez. Horrelako prototipo zea bat, ez? Horregatik besaten dugu ez dela aski perfila aldatzea, kandidatuaren perfila aldatzea. Ez da, izan zaitezke emakumezkoa, gaztea, lesbiana, eta ez da gizarte, izan zaitezke erreakzionarioa. Eta honek hori erakutsi du. Hegoaldetik oso zaila da ulertzen, ze paper betetzen duen lehen ministru batek, ez da hautagai izan. Ez, hautatu egin du, presidentea aukeratzen dute, eta presidenteak aukeratzen du zein izango da gobernu burua. Guretzako sistema eta hain ezberdina da koste egiten zaigula, baina gobernu burua da. Hori da, guk militar monarkiko badaukagu, ez? Berez, badaukiona tokia, eta gero demokratikoki hautatzen da lehen ministro. Sánchez zer izango litzateke, kaso honetan? Erregea, eta... Macron erregea, ez? Bai, Macron erregea. Eta bada, Baina boska bidez hautatutakoa. Gaur ikusi dut bineta bat edo horrela esaten zuena Macron izango litzake jainkoa,
eta Gabriel, izango litzake San Gabriel Arkangela. Ezpatarekin dragoia, eta dragoia izan daiteke etorkina, dragoia izan daiteke pobrea, dragoia izan daiteke emakumea izan, empoderatu bat, dragoiari burua ebakitzera datorrena. Nola zen, drakakiz? Bai, trono ezartan. Ez egin, nik dio bat eginen, nik ez dakizan Italian ere baita. Bueno, dragi eta... Zalantza bat gertatzen zaitu, bai, monarkia etzan bozkatu Estatu Espainiarren? Nik daki dela, bizate. Zagita, Aitona Monek bestelako kontu Agian bat baina berrizkigute. Egun batera gutzi zuten, eta hola pasatu dira urte batzuk. Bueno, ze ondo bihatzaz jarrita, leheno pentsatu dugu momentu batean, kamaratzean txutxu-mutxuka esan dugu, zuri noiz behin norbaite jarri altzaitu hor, zu, posto honta, eta esan dugu ez. Tamalez ez daukagu eta gainera bikote oiak. Bikote oiak. Orain arte ikusten genuen bikotea jartzea, ez? Eman modio bikoteari idazkaritza bat eta horrela gutxierez lanean elkarrekin egon ahal izango dugu edo lako zerbait. Ez, orain ja bikote oia izendatzen du. Alegia, honekin ondorio batetara iristen naiz, eta da, gure bikote oiak edo ingurukoa dena gu bezain gisa joak direla. Hortara iritsi naiz, ez digutela inor bihatzez jarriko. Alegia, jende hona. Lan hipotesi bezala, nik uste kontu altu berrekoa zurea. Kontu, nik uste da, jende txukunez inguratuta gaudela, eta ez jendilege horren inguruan, hori dela benetan garrantzitsuna. Maneskak, iruditzen bazaizue, zatitxo bukatzeko bateragune auziaren inguruan, badakizue oraindik espero zanean, akaso, albisteak txarrak izango zirela, euskal kulturako hainbat personak abestiago egin zuten, eta orain, gusto handiagoz, entzuten dugu jakinda. Euskara sartuko berriro, haien duten zuloetan, altxatuko ditugu besoak, bukatzeko nartezinak, aterako dugu benetan, barruan gelditzen zaiguna, zu beti horregundu gara zuekin batera. Eta hortxe haren itzan, bateragune abestiarekin, gurekin alboan edo. En fin, bateragunekin amaitzeko ikusi dugu abestia, beraz, bueno, hori itxia oraingoz. Bueno, itxia. Itxia oraingoz bateragune, itxia bateragune. Bateragune, itxia. Eta nik uste ere bai, bueno, epatu dugu sufrimendua eta eragindako kaltea, eta autokritika falta batzueren kasuan, baina nik uste nabarmendu behar dela, eta, bueno, beraiek nabarmenduten bezala, zentzortan estatuaren porrota, eta baita Bakeligin kasuan baita ere, estatuen porrota. Osea, dana egin zutela, indar guzia, indarkeri guzia baliatu zutela, nolabait herri hau aro politiko berrian sartzedin, eta ez zuten lortu. Egia da, pilatu dela sufrimendua, eta engainamendu politikoa eta pertsonalak oso azkar hartu berri izan direla eskenatoki hortara iristeko, baina finean, garaipen kolektibo baten aurrean bagaude, eta nik uste hori bai nabarmendu behar degula. Geratzen direla oraindik erronkak betetzeko eta egin beharko direla, dudarik ez dugu. Oraindik egiteko dena dago, baina ez duten lortu, egin ez dutena. Baina beste baldintza batzuk eskuratu ditugu denon artean, horri ekiteko, etorkizunari ekiteko. Baina ere uste dut hori da lan nabarmendu behar dena, ezatik egia da, egia da Arkaitz Rodriguez pasa dituela 10 urte espetxean, eta oso mutil gaztea da, eta azkenean, atera da, denetatikan libre behartzuela eta horrela, eta orduan, koste personalak eta gaur egun espetxean daudenenak, esate dezula nola liteke oraindik ere horrelako zigor bidegabeak indarrean egotea, ez? Hori egia da. Baina egia da, behin eta berriz herri hau torpedeatzen saiatzen direla eta nola hala bizirik mantentzea lortzen degula. Eta oraindik daukagula dena egiteko, esatek herri hau eraikitzen jarraitu behar dela egunero eta daukagula oraindik bide luze bat bete beharra. Baina biali dizkiguten torpedo guzti hauetatik ateratzea lortu dugu eta hori ezin dute denek esan tamalez. Hor galdera bat Maiterentzako zenbitxerakuntzak ez erantzun, baina ikusten duzue konstituzionala, gorena, entzutegi nazionala, egunotan preso nagusiare sareren urteroko mobilizazioan arira. Hemen mugimenduren bat dagoenaren seinale bada, segia da, kondena beteta, datorrela kontu guzti hau, bateragune itxita, baina kondenak beteta, ados. Baina egon daiteke hemen akaso, Madrilen joko juridiko horretan, alderdi sozialistaren eta alderdi popularraren arteko ez dakit, eta alka zerbait ekarri dezake, bateraguneren zera honek ekarri dezake zerbait berria, preso nauzien esate baterako? Bueno, ez dakit, nik uste irakaspen bat
Badala, eta atera bar da irakaspen bat horren inguruan, aipatu da, bateragunekok aipatu dute baitaren Loferren kasua, eta da, egia da, manualarena, eta hor gorena jokatu duen papera, konstituzionala jokatu duen papera. Eta bar, nik uste horren inguruan azterketa bat egiteko, eta ausnarketa bat egiteko, badago, nik uste oro harre, sartu gabe zuzenki presoen gaian. Nik uste Alderdi Sozialistak badaukala, erabaki, esango nuke, aski potolo hartzeko. Eta batzuek bide errez jarri diote, zerreti Felipe Gonzalezen adierazpenak entzunda, bada garaia PSOek nolapait moztu, izan duen iragan beltza horrekin moztu, hori ere esan, horrek ez zuen gertatu behar. Eta katarsi bat egiteko. Eta guazen aurrera begiratzera eta parametro horietan mugitzera. Bada garaia PSek eta PSOek iragan horrekin mozteko. Eta gaina, ez badute hori egiten, oso zailtasun handiak izango dituzte haien politikak aurrera eramateko. Amnistian legearekin ikusiko dugu, bateragunen nauzia gertatu ezanaren beste zerbait egongoa da. Eta, bueno, dagoeneko ja, García Castelloneko zote epaileak jartu bere erabaki bat, terrorismotzat hartzen, aeroportuan, ez unibertsitatean egindako mobilizazioa. Orduan, ez edo bere politika aldatu nahi badu, eta beste aro batean sartu, beharko du iraganeko ate hori ondo itxi. Lehenengo eta behin aitortuz egindakoa, estatuak terrorismoa praktikatu zula, ezberdinetan, eta neurri ezberdinetan baliatuta, eta horren inguruan egin behar du nolabait aitortza argi bat, eta impunitatea egon zala hori dana babestuzuna, eta pasatu estatu aparatuen erregenerazio prozesu batean. Eta hori egin ezean, akabo. Bere agintaldia ez dakiko zenbat iraunduko duen, baina bere proiektu politikoarako beta gutxi izango du hori egin ezean. Eta gaina aukera bakarra da, estatuak daukan aukera bakarra da aurrera egiteko. Bestela gotortuko da beti atzera begirako eztabaidatan. Eta bertan geratuko dira, esan dugu lehenago, bateragune itxita, oraingoz beste gauza asko daude itxi beharrekoak aurrera egiteko, eta guk aurrera egiteko eta etorkizunera begira, noski, betiko moduan, Ekil doktorea. Originaltasuna soinu bandakan eta hemen Altsasu antzerkiaren estreinuan ikusi duzue, baten batzuk esan digute egunotan, giza eskubideak eta ideologia ez direla gauza bera, tira, nun note dago muga. Altsasu auziak zenola saldatu duen Madril, tira, Itziarrituño ezagutzen duzu, ezta? Ez da lehenengo aldea, baina oraingoa ederra izan da, batean eta bestean egurra partitu diote, besteak beste, hainbat ekintza solidario egiten dituelako, Iberiako marka korporatiboan, BMW-ak akaso errebisatzen hasi behar omen dira direkzioa eskubirantza dutela diotelako Jon Telleria lapurtu dioan txista izan da, Twitterren daukazue, bertan daukazue, egilea, iturria, Jon Telleria, tira, guk hause proposamena Atletikeko enbaixadore ere badelako Itziarrituño, beste 10.000 gauzaren artean, zergatik ez lehendakari hitzarako, aizue, behin jarri ezkero? Kalendari, esango lukete batzuk, akaso, tira, aizue, badakizue, 20.000 ikustalditik gora dituela, kolpez kolpek bere sare sozialetan publikatutako bideonek, kasu honetan ere lapurreta bat izan da. Ane Lindanek jarri zuen, bere, bravo, Itziarrituño, bravo. ¿Sabéis qué? Que os podéis ir todos a la mierda. Alaxe, eta uste dugu, Brasilgo Itziarrituñoren jarraitzaileen klubak elkarbanatzeak eragina izan duela. Beraz, Feijóorekin Espainiar estaturein genuen jauzi, oraingo honetan Brasil eta mundu mailara Itziarrituñori eskertira. Gauza gehiagoa ditugu azkar batean, denbora gainera etorri zegulako, aizue, feminismoaz
gizon hainbat kexo omen dira berdintasun politika hauek bazterran utzi dituelako, ze pasatzen den orain. Akaso lana lortzeko zailtasunarek ere izan ditzaketela, irudian duzue, hainbat portada, Miren Legorburuk bidalitako kontua da hau, pentsatzen dute zuek zeresan asko izango duzuela honetan, azkar batean titular bat, gizonezkoak kexu egoteko arrazoirik baute dute, Miren? Ez, okerrena da emakumeen herenak ere gauza bera pentsatzen dutela. Maite? Bai, eta ze kapazidadea badutu medio batzuk desitxuratzeko errealidadea eta jendea sinistarazteko gauza ulertezinak. Naroa? Ez. Kito, ikusten duzue. Eta gizonezko ez eizketan hasita Josu Jon, mesedez. And at the same time we are going to have a very unequitable transition. Geiztakeria izan da, badakizu irakurri dudala Josu Jon teleineko bilakatu otean galetzen duenik ere badelaseko. Davosen, nor eta Josu Jon, Muskiz Davos Connection. We have to broaden a bit our mind, because otherwise we are failed in this effort of decarbonizing Europe. We are going to destroy many industries. We are increasing the CO2 emissions in the world. Sometimes we are exporting jobs and we are exporting emissions. Badakizuen Aroa Barrialgaraka dudala hemen ondoan. Irregular verbs, gauza bat, frantsesa eta ingelesa ederki asko menderatu beharko genituzke haurtzarotik, beraz ez dut txiste txarrik egingo kontu honekin, beraz euskaraz guztiok, eta hizkuntza gehiago ere bai, noski baietz, enaiz luzatuko kontu honetan. Gorka Urbizu, urteko diskoa omen da, badakizu sare sozialak biziki gaiztoak direla, eta segituan, hause, lehen erreakzioa, Gorka Urbizu bere lehen diskoan kantari. Marinoa, sakiloa, vitrocerámica, ura, kalatxoriak edo krua, postea, txoria, jarria, isa. Eta esango duzu, zer demontre dakar gaur Ekil doktoreak, badakizue, Josu Etxabururi Mikel Etxaburu deitu niola 10.000 aldiz, joan den asteko elkarrizketan, eta hau Mikel Etxabururi egindako parodiak geizto bada, Ondarruko Baska dokumentalean sartu YouTubeen bertan dezue, La Pelota Baskaren imitazio hau, beste kortean mesedez, bagoazela azkar batean. Mentoa, txea, kaja, kablea, lavabo bat, olatua, duan da indarmetaketa, ezta? Naziora ikuntza! Esaten zidaten, itxas gizonek, kasualitatez enbarazuan egoten nintzen lako. Txoa, hartu, kafe con letxea ez niaz, da entzun musikiara. Lokitxuku faru, lokitxuku faru, lokitxuku faru. Ikusten duzu Lekeiti Ondarru, Krimen Uribe ikusi dugu, etxaiakeko zera, esan ditzuen da izan ezkero, aspertuta zaretela, jo YouTubera, eta ikusi euskarazko ekoizpenak, eta orain bai, joan gaitezen ez dakit nora izehartzera, Gorka Urbizu, zuekin, primizian ez, baina hemen ere bai. Eguzkiaren zain eta izarrak ez ederrak dira kaleak jendearen jantzitan irten bide bat bada izan daiteke hemen utzi gazteak bakarrik libre gauzak ez dira horrela gauzak horrela xe daude eta ez da gauza bera inola ere. Antzazpiako undako usteta, ian boratzen azeta,
Ginger, eta bertan zauztarrak beraiek, eta bertan Andrea Lopete gure lankidea, kriston taldia, entzun? La leche diata, Ginger. Bueno, amaitzeko, eta ez autopromoa da benetakoa. Hau, Andrea, forever. noski baietz. Eta zuei, Gabon eta jo, esateko ordua, uste izut. Porque nola ekinekan kasartze bat egin dut, atera duanka, nik behar dut behozka... Atera. Beskoitzen 2008 biztan ledi. Vale. Eta ez da, nahaztu behar, 800 eta 8.000. Hori da. Nik egin duten bezala, orduan barkatu. 2008 da 50. Eta ikastola izango dute. Eta ikastola izango dute. Hoixe da Euskal Herria bateratua. Neskak, Gabon, mila esker. Zu badaukazu zer zuzentzeko ez, bidaso aldetik dena ondo, ez da? Dena martxan programatua. Dena martxan eta programatua. Beno, Maite, miren, ekine, plazerra. Eta zuei ere, noski beste behin, plazerra, zuegin asteo konpartitzea, txutxumutxu batzuk ere kontatzea, eta analisi sakonak egitea. Eta amaitzeko gorko aurpiztu teoria bat, ez dezuela entzun orain arte? Ez iriste. Hau. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera, inola ere. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta sinesmen